Ilazki, argi dago, kubion artean, landare zalea, landare zaina, zuzarela? Bueno. Bai, bai, gustoko duzulako. Bai, bai, bai. Nik baditut, baina enaiz zaintzaile bat ere ona. Baina, esango izut gauza bat. Badokat bat, telebista ondoan, oso tristetuta zegoena, ximelduta, mi luze ematen hasi garenetik, bera ere berpiztu egin da. Hasten do? Mi luze ongarria ere badelako landaren zat. Segulakoa, gu gara zure ximaur. Bueno, ez da oso polita hori. Zan nahi dut, ikusteko gure saioa. Eneko eta inizek, eixo? Gabon. Gabon. Zuen zeigarren saioa hemen. Bai? Bai, guztu hartu egin etortzei. Ibilbide luzea da, pentsa zematen jokoa Ilazki, ainitzek ohar bat baitauka emateko. Bai, nire lankidei, eskerrak eman nahi dizkiet, ba, behaiei esker naholako hemen, eta ziurro hain sofatik nire animatzen nahiko hiela. Opa, opa! Alegia, zu hemen zauden bitartean, zure utxunea betetzen ari dira beraiek. Bai, bai. Murumen di eskola, opa, opa. Lankidek esango dute, ainitze, sikiera lanera bueltan etorri, zakua soinean hartuta. Eta ea zerbait gonbidatzeten, ezta? Ea, ba. Maiketakoren bat. Zerbait bai, zerbait eroikoa. Animo boikote. Eskerrik asko. Bigarren eguna, neko aratz, zemo duz? Ondo. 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 Indartxu? Bai. Gorko lehiarako? Animauta. Ederto, lagunak eta kantari. Aritzen diren lagunak. Bai. Hori zer da? Kantari? Ze kanta? Bertxotan nahi tingia. Ah, oso, ondo. Mira. Bertxotan. Ederto? Ongietorri, mutilek! Eskan horrere aritzen zareten, guziko dugu. Eta bikote berri bat, gurean, Aitor eta Joanes, Joanes eta Aitor. Aitor, Iruñeatik. Hoxe. Zermoz? Osongi eta zuek. Osongi. Eskerrik asko batetzea, bai, horize. Joanes Elgoibartarra, zuere ondo, Joanes? Primera. Zuen artean, bueno, batzen zaituzten hola bait, ez zuzenak, baina maitasun batek, tartean. Bai. Elkarren artekoa gaur egun, baina... Baita ere. Nirekin karrera ikasitako lagun bat, neska laguna du, Joanesek, Amaiak. Zure lagun bimaten, bikoteki da Joanes. Eta horrela, buelta moetan, horrela animatu zarete. Boi, boi. Zuko natortzera. Koakzio bitartez. Aitorrek mil luz ezagutzen du. Bai. Hirugarren aldia. Bai, 2010an etorri nintzen, lehen aldiz. Amairuan errepikatu, eta hause hirugarrena. Eta bolita, joan aiz lehen Ilazki esatera, bueno, hau horrela eta horrela eta esan aiz. Bai, hirugarren aldia dut hemen. Ez zita lakorik esan, baina... Ean abaritzen den, mekanika ondo menderazen dugula. Esango dut, Aitor, 100 urte pasata gero, igual-igual zauzela. Zuk uste. Ba, igual-igual. Joanes, ea hori berdintzen dugun. Nik zaiatu gonez, guapo mantentzen. Ah, bale. Ez da erronka makala, ez? Bari, mobikote. Eta, etxeko danak, venga, deitu guztiei, asterako bazeta. Zaten. Antxon, teñeria. Bai, Ilazki Serrano. Bai. Izan lehike, Serrano serraniatik datorren baten bat. Ah. Izan lehike, dinot. Abizena, neko? Goitia. Abizena? Tenletxea. Herri abizenekin. Egingo dugu jolaz. Vale. Egizenak eta abizenak, badue, hainitza badu leku hartzen, pertsona ezagunak. Ikusiko ditugu, abizena, herri abizena, baina nongoak diren. Asmatu beharko dugu. Vale. Bazen, hainitze, denpora. Bota? Asier Aranguren. Donostia. Jode. Miren Azkarate. Iruñea. Biakatz. Martin Lasarte. Donostia. Kontuz, eh? Andoni Aretxabaleta. Markina semein. Bale. Ondo. Dina Bilbao. Ondarroa. Miren Azkarate. Bueno. Bueno. Abizenak ere nahazgarria dira proba honetan, herria bestelako delako, ezta? Dena den, Andoni Aretxabaleta Markinarekin lotu dugu eta zuzen lotu. Miren Azkarate falta izan zaigu, Donostiarra baita bera. Mitxel Lakuntza, Nafar sindikalista, Iruñearra da, Asier Aranguren kazetaria Aretxabaletakoa, Martin Lasarte, Montevideoarra, entrenatzaile izana, eta Dina Bilbao, triatloilari famatua, Ondarroarra. Bi, sartu dira azkenean eta 20 puntu! Eneko eta Aratz, eneko abizena? Abizena Araiztegi. Zerbolitxe, Aratz? Igartzabal. Ah, bitu ederrak. Jarraizeko dugulako, jolasarekin. Nordu maira? Nik humonez. Hortu leku emezedez. Bortxe, leku baten
izena, abizenean, daramaten pertsona hauek, ean onkoak diren, asmatu beharko dugu. Vale. Guazen, denpera. Mikel Landa. Zurbil. Leire Olaberria. Ikastegieta. Osondo. Andoni Mutiloa. Zarautz. Ainhoa Murua. Zarautz. Osondo. Ainhoa Tirapu. Iruña. Baleratz. Oh. Mikel Landa. Murgia. Bale. Eta denak ez duzien erantzutetik, gertu ibili gara gainera, eh? Sondo, Ainhoa Tirapu futbolaria Iruñea rabaita, Naia Zudaire, Gipuzkoar igerilaria, Usurbildarra, ufaldaitza egun, Andoni Mutiloa, aktore, irratia esatari, laguna, artista, sekulako, Hernani arra gainera, Mikel Landa txirrindularia murgiarra da, Leire Olaberria txirrindularia hundia haure ikaztegietakoa, eta Ainhoa Murua triatloilaria zarauzarra, azkenean lau, zuzen emanda, 40 puntu! Aitor Joanes, ez dakit nola banatu dituzuen zereginak? Milu zer etorri eta zu maira honetara bestie. Errez banatu dituzuen zereginak? Berak agintzen da. Ha bai, eh? Nor du maira? Pupilua naiz. Pareak osatzeko. Jones. Bale. Jones. Bueno, bortxe, izen abizenekin jarraituko dugu. Eta leku abizenak dituzten, jendaren jaioterria. Zein den? Jakin nahiko dugu berriro be. Guazen, sorte hon, denpora. Jago Arrasate. Zornotza. Ez? Elena Azpeitia. Zornotza. Eider Eibar. Urretxu. Kontuz. Iago Barrasate. Berriatua. Bale. Bitxor Alkiza. Urretxu. Eta lauak atxekin, bukatu dela jolasa punturik bat ere bildua, be? Ondo erantzun dugu, Jakoba barkatu Arrasate berritxuarra dela. Falta izazigunak, Ariz Lasa pilotari urretxuarra, Leire Bilbao idazle ondarroarra, Eider Eibar ilustratzaile zornotzarra, Zarauztik Elena Azpeitia kirolkazetaria, eta Bitxor Alkiza donostiarra. Azkenean, lauak atxekin punturik bat ere ez! Baina ez da, nola aztenen? Nola bukatzen den baizik. Batez ere markagailuak ikusita, hemen ez dagoela puntu asko, bai. Banatuta momentuz. Beraz, komeni denoi, puntuak pilatzen astea, Eneko eta Ainitze, bai. Izirizik, Eneko hartu lekua noski. Eta ea ba, eh? Bat ere trabatu gabe, kontzeptu batetik bestera bisi-bisi pasata, lauak zuzen erantzuten ditugun. Demora! Biolina, txaranga, partitura. Bero? Hori, hori da initzen. Bai, bai, ez dakit zeitateatzen. Orkesta, zuzendaria. Ez. Eau? Katiuskak. Paiazoa. Pertsona, arropa, paiazoa, sudurra, arropa, mozorroa. Bale. Osondo. Eta marra zen? Zer da hori? Janaria... ez dakit. Ondo? Patata prejituk. Ez? Ondo! Platera. Ondo ereko, eh? Zer da hori? Ah, mundua. Bale. Ondo? Kontinenteak. Oso ondo, eh? Ah, meteoritoa. Bai! Bai! Oso ona! Sartu da! Oso ona! Solfeoa, ez? Baina meteoritoa... Ia itxaron, jongong, lagun, itxaron. Imprimatu mesedez, marrazki hori neure logelarako nahi dut. Kuartorako! Oso ondo ondo. Oso ona, eh? Oso ona. Bi, 40 puntu, hau pasue! Zora garri! Eneko eta Aratz. Eta Aratz bidaliko dugu maira, edo? Estrategiarik ez guadatu, oso ondo, hartu lekua ba. Eta imintzioka, orain arte primeran ikusi izan dugu.
Horkora ikusteko desiatzen, ea ze kontzeptu bat ozen, eta ea denak osatzen ditugun. Hortxe prest, demora! Mintzioka? Saskibaloia. Zora garri. Osondo. Ea marrazten. Giltza... Hor dago, eneko? Txirula, txistua... Txirula, osondo? Txirula. Demora dago, marrazteko aratz. Telebista... Venga, beste eso zer, aratz? Horror. Vale. Kotxea... Vale. Todo terrenoa, ez dakit, kotxea... Militarran kotxea, o... Lasai. Lasai, lasai... 10 segundo. Zer da hori? Kotxea... Ambulantzie... Yes! Ertzainan kotxea... Yes! Yes. Autoskola bat! Ere hori ikusten genuen. Ahi ba. Eta... marrazen hasi garen erako, haze kuadrilla batu zaigun. Militarrak, ambulantzia, ertzainen auto bat... Zalduzio berko. Alde ere ez du lasatu, eh? Di, bai, oso ondo, 40 puntu, oso marka gainera. Aitor eta Joanes, bueno, Aitor, zer horrek agindu, nor joango da Maira? Nik egingo dut proba, bai. Zuk egingo dut proba, bai. Hartu lekua, ba. Joanes, badak ez zure rola, kasu honetan. Bai. Proposamenak botatzea dela, eta bota etenik gabe, mesedez. Hortxe, buelta-mueltan izaten delako beti, eh? Asmatu beharako kontzeptua. Ea, ba. Denbora. Txokolatea. Ikan. Ai! Txistua. Arbitroa. Bale. Zora garri. Zaldia. Bale. Hala. Minutu bat, margotzeko. Klarinetea, flauta... Aizkora, igitaia... Ondo? Manek... Regla, kartagoi... Bueno, ez... Trena... Ez? Hori, lapitza... Bale. Regla... Metroa, neurtu... Ez? Galdera... Neurria... Metroa... Otz. Ez? Taia... Otz, otz. Ondo? Kartagoia eskuadra horiek ez. Aitor non, hori bai, oso ondo? Liburua... Ingeniaritza... Ez? Matematika... Ondo gabiltz, eh? Teorema. Graduak. Aitor, gurutze grama bat. Gurutze grama bat. Gurutze grama. Gurutze grama arkatzatek nire ikusten ginen, da gero periodikoen behi jarri dugu. Urruti gamiltzan. Pena da, aurrekoetan. Primeran, eh? Bat, proposatu, besteak asmatu. Bai, egiten duena eta asmatzen duenaren meritua dalakoa. Bos, ondo, 60 puntu hau pasuet. Itz askotua. Gure 3. proba, teiotza. Eta garrantzitsua lehenengo fase honetan puntuak biltzeko, proba ausalantzabarik. Nordu Maira, hainitza hartu leku emezedez. Etortxe beste gau bat, zauekin hitz askotura jolasteko hartuko dugu gau, be? Venga, hau. Guazten, bikote, denpera. Afizioa? Futbola. Pasa. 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 Autobusa? Geltokia. Zuk? Monta... Tailerra. Kadie? Furgoneta. Pasa. Ordenagailua? Teklak. Papera? Imprimagailua. Oso no! Pasa. Aralar? Mendia. Alpeak? Mendikatea. Bale. Tira, ez da zera erraztena ere izan. Buelta man diogu. Gero dolarra ere pasadu. Moneta, estatu batuak. Bai. Hainitzak euroak solik ikusten ditu. Tala ikusina ditu zakua irabazitakoan ere. Ondo zoazte, bizuzen erantzun da, 40 puntu.
Zeguk, zakua banatzen dugu eurotan, noski, bai, ez da? Ondo bai. Legoke, beste moneta batean eman da, orain, ala. Bai. Aldatuta egin alduzuna horrekin, ez da? Bai, aratzi grazi egin dio, zure txisteak. Balat. Txalo, bero bat. Bilo, daratz, barre bat entzuten nuen, behitu daratz, barreka. Ondo, nortu mairan? Ni jungo naiz. Haupa, eneko hartu leku mesedez? Bale, aratxe eta zu leku hartuta maian, balik eta gehien asmatu? A ber. A ber, guazen, badatoz, hitz eskutuak, denpora. Paso. Ahoan. Hortzak. Usaia. Atxa. Janaria. Zaporea. Eragina. Aizea. Paso. Mendira. Oinez. Txangoa. Launekin. Bestea. Talden. Paso. Eskursioa. Jana. Dana. Jatekoa. Txuletea. Trituratuta. Ogirre getu, eh? Barazkiak. Purea. Bai. Vale. Zehazer, ondo, eneko karri. Oh, ez leherraza, eta bueltak aritu gara. Baratxuria ere horgen eukalako. Oh, zuzenean kiratxera egin dugu. Txe, vampiroak ere. Baratxuriak bai, ez da, eneko? Baratza buelta hortan izango da baten bat, akaso? Oire, igual. Oire, ere, akaso. Bat zuzen erantzun da, hogei puntu. Aitor Joanez, zeuen txanda, hitz eskutuan, ordu maira. Ni berriz, venga. Venga, Aitor, hartu leku mesedez. Eta hemen garrantzitsu alkarrez apaltzi eta banaka-banaka, ia, asmatzen dugun iristean, eskutatuta daukagun hitz horretara, guazten, denpora. Erlojua. Eskumputurra. Esnatzeko. Iratzar gaioa. Osondo. Okay. Bainera. Dutxa. Pompak. Xaboia. Erosoa. Spa. Italieraz. Hidromasaia. Bueno, italieraz. Itazkoia. Hidromasaia. Antzekoa. Sauna. Paso. Literatura. Klasikoa. Zabalagoa. Generoa. Musika. Dantza. Paso, joder. Desi. Ondoko! Horri! Horri! Eroso, eroso egoten delako bat. Jakuzian. Urbili bilara, eh? Jakuzia, bueltan ginen, gero egia da, eh? Kultura ere adierazteko ez dela errazena. Saio kultural batean zaudeten, nahi bat duzuen mi luze esan pizta modura, ez da txarra, baina bat zuzen emanda, hogei puntu, ondo dago, ondo dago. Eta markagailuak ikusiko ditugu, 100 puntu ditugu amezketan, segunda garirian beste 100 puntu, eta irunia erbaitarren momentu, 80 puntu. Bai, eia berdinduta daude markagailuak, berdinketa batera ikusten dugu, ia zertatzen da entriboren berbak. Eneko hainitze, ondo dakizu jazer egin. Bai. Komunidala eutxi, zegoenari. Bai. Guazen, denpora. Kolpea, ukaldia. Pampakoa. Itxasotik lehorrerako aizea, legeition. Parbala. Oso agure zarra, iparraldean. Mantxua. Kolpea ukaldia. Pampakoa. Itxasotik lehorrerako aizea lekeition. Parbala. Oso agure zarra iparraldean. Kukubiko karia. Eneko? Kolpea ukaldia. Pampakoa. Itxasotik lehorrerako aizea lekeition. Parbala. Oso agure zarra iparraldean. Sentona. Sentona. Zenuela hori asmatu nahi antza, azkenean errebotean enekok eta aratzek bi zuzen emanda. Hogei puntu, zuentzat! Bigarren tablere ez dagoenetik abiatuko da, eneko aratz, eutxi aldala, guazten eneko, denpora badator. Apur bat mozkortuta dagoena, beterrin. Zarbela. Eskuzabala, zuberoan. Largoa. Lagun artean harmonian, ermuan. Onamon isuan. Gogortu, markinan. Momortu. Ahatea bergaran.
Baita. Giza azala. Larmintza. Tximista. Oinaztarra. Hau da, hau! Hau da, hau erakustaldia. Eta puntuak baitak bezala ze pasatzen hemen parean, eh? Ara arte. Ehun puntu zuentzat. Oso ona, eh? Aitor Jones, beste horren beste, beharko genuke. Ordua. Ies egitea. Aitor, prest? Bai. Guazen, denpora. Igela, urraul goitin. Negela. Zirikatzailea, lezon. Xipotia. Maite mindu. Seko txolindu. Lotxatia. Alkesuna. Koko txaspiko gizentasuna Durangaldean. Lepotxa. Igela urral goitin. Negela. Zirikatzailea lezon. Xipotia. Maite mindu. Seko txolindu. Lotxatia. Alkesuna. Koko txaspiko gizentasuna Durangaldean. Girgilloa. Oiua. Bota? Xirita. Konkorra! Lepotxa! Ezakit azken horri buruz. Jon Gongek dio, ez dela sartu. Baina aurreko guztiak bai, eh? Sei, zuzen emanda, 60 puntu! Eta markagailuetan kontuak onela, 100 puntua mezketan, 220 puntu, Sereta Gabirian, Iruña Goibarren, 140 puntu! Eneko eta Ainitze, Ainitze eta Eneko gure amezketarrak, ze fin, orain arte, 6 saiotan, eh? Ai. Eta gorko hankale, Eneko? Bai, bueno, beti izan beharazeko aurreneko aldi eta guztua, eh? Bai, ez da? Aurreneko aldia izan zenuten bezala, gaur iritsi delako azkena. Oida. Ordura arte sekulako ibilbidea osatuta, 625 € irabazi dituzue, Ainitze. Eta ez dakit etxetik begira ari den hirugarren horrekin partekatuko dituzuen euro guzti horiek edo? Bai. Zer plan daukazu, Ainitze? Mezi du hirugarren horrek eta zerbait emango jo. Beakin ospatuko dugu. Gogoratuko dugulako esan dugu, Ainitzeren naizpa, zugara, Enekoren emaztea. Ez, eskalaguna. Mondik ez. Mondik ez, bai, bueno, dirutxu egaz, eskontza batera bastu moten, eh? Bueno. Bai, ez dira zeterako, bai, 625 €, eta garrantzitsuena, Eneko Ainitze, placer bat izan da zuek. Gure berdin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Garrantzitsua? Esan. Iazki. Prest daukazu ja Euskaraldiko txapa? Bai, dago hori hartzeko ja eta hasteko ariketarekin. Abantaila besterik ez duelako txapa horrek, eh? Edozein arroparekin kombinatzeko modukoa da, eta adierazten du giro politerako prest daudela, prestutasuna, izaera solidarioa, dena da ona txapa horrekin, beraz? Eta ganera, gustatzen zait, gehu elkarri ikustea eta txapekin, eta... Elkarri identifikatzea? Bai, asko gustatzen zait. Eta bakizu hori bihartik aurrera izango dela, eh? Biharrasita Euskaraldia, 10 eguneko ariketa mundiala, zoragarria, hartu parte, jantzi txapa, eman txapa, eta gozatu. Txala zaparra da, 3. Euskaraldiaren zat! Eta itxaste egiteko garaia dela, esan da, Olabide ikastola Gasteiz. Zeon doz abiltzien, txaluek emoten! Oso ondo! Ondo! Zora garri. A ber, onak dienak onak die. Bai. Eta gure Gasteiztarrak onak die. Zabantzari gabe. Ederto, zerotik, hasiko gara. Eneko aratz, betera nuen leku hartuta? Bai, azkari ditxuk. Bai, bigarren zaio bat aia, betera nuen leku hartuta. Zer moguz, Eneko, ikusten da mundua hortik? Bai, mundu de ondo. Ondo. Ondo ikusten da. Aitor Joanez, lehenengo elburua beteta? Bai. Bai. Justu, baina bai. Osondo. Zorte honorain, puntua pinatzen hasi da, batez dago, zatu asko, bale. Itzez ekiteko garaia da di Euskaraldiak, guk diegu puntuz ekiteko garaia dela, eh? Ea sokaioen luzatzen ditugun, zarako definizioen txanda orain. Eneko taratz, biok prest. Denbora. Gehienetan, musikaria baino handiagoa den instrumentua. Oso handia. Izki honak horre, pista modura. San... Tan... Kontrabaxua. Bera hau da proba honen koxka. Proba honetan. Guk definizioa. Eta zuek. Zuek, kontzeptua, kontzeptua. Asmatzen den bakoitzeko biltzen dena. Puntua. Puntua, oso ondo. Bidek. Prozesu baten lehen fasea. Abia puntua. Ez. Prozesu baten lehen fasea. Astapena. Astapena.
osotasunean hartua, osoa. Globala. Globala. Otro. Globala. Arazek erantzun du, ez dakit. Dene gore txandaz, eh? Era, erantzuna ere globala izan delako. Eta gu behar genuen partikularra, Diego. Zeo zer, birekin, bale, hogei puntu. Argi, bueno, ez dakit argi geratu den, txanak egin behar dela, noski. Ez zuen kasuan, aurren Aitor, gero Joanes, bioprest, barra egite dute. Jarga itezen serio, edo ez, nahi duzuena. Ozen asmozera, hori bai, demora. Jabe askoren burua ustea da. Uf. Uf. Jabe. Jabe bazara, zerbaiten jabe zara. Zure burua ustea da. Hipoteka, adibidez, hipoteka zen. Egutegian zenbaki gorri bakoitzak adierazten duena. Eguna, gorria denean. Jaia. Baina batekin. Festa, joder. Lan bat egiteko erabiltzen den objektua. Tresna. Osondo, hainbat pertsona batzartzean egiten dena. Bilera. Bilkura. Bilkura, bai. NASA, ESA, TIA edota Reuters denei esaten zaie horrela. Agentzia. Agentzia, bikain. Sudokuko zenbakietako bat. Edo zenbakietako bat, zazpi, hori da. Erlatibitatearen teorian denbora laugarrena da. Aie! Esan, Aitor? Dimentsioa. Dimentsioa. Osondo. Lau asmatuta, Aitor Joanes, venga, 40 puntu! Zon marka gailura. Eta kifikoan momentu behititxi, da? Eneko aratz, basta bek eman beharko eredu, beste guztiei. Beste bek hasi, eroglifikoak asmatzen. Ados. Prest zauzie, aratz? Bai. Bai, venga, lanerako prest. Guazen, lehenengo eroglifikoa, denpora. Itxasortzean ikusi dute, eh? Girafa. Girafa. Ez? Egian zer dau? Marra. Vale? Marra zoa. Bale, hori bai. Marra bat goian, zo bat behien, o bat kenduta marra zoa. Bale. Seguran, no? Badukazu gainera, zo bat ez baina animali erakustoki bat edo? Bai, larun bat gauetan daula bai. Ez da gitu esan. Ni benetan egiten, eh? Animaliak sendatzera ez duzen lidaltzen han ingurura? Ah, ez tagit, ez tagit. Ez, bueno, dena dela, erantzun asko zebe izan da, beraz, hogei puntu. Bigarren eroglifikoa prest daukagu, guazen denbora. Era bat, galdu dut. Seina... Osondo? Sena. Seina bat erantzun egin zati. Zer da hori bestea? Era bat, galdu dut. Seina. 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 Seina lea. Bale. Seina lea. Seina. Zeina eta ale bat, zeina alea. Oso ondo, ikusi dugu, ale azken nien. Antxon, galdeketa egin dezakezu. Haze aleak, larun bat gauetan, seguran, eh? Iru arren eroglifikoa, guazten den para. Non utzi dituzu betaurrekoak? Maia, maian. Maia baderantzun pentsati? Maipean. Bale, zer dau? Maia pentsatzen. Ez, non dau? Non? Maitokian. Ez. Non? Zumaian. Ez. Maia? Maia gainean. Mai gainean. Maia? Mai azpian. Mai gainean. Mai gainean, hori zantzatxan. Mai gainean. Mai gainean, baina mai gainean, bai, bengo. Maiaren gainean. Mai gainean, bale, oso no. Segulakoa. Eta oso... Jon Maia. Jon Maia, bide bat ez. Bide guztiek dara mate, Jon Maiaren gana, noski. Iru akzuzen erantzun da, lauro gaita bar puntu. Osondo! Aitor Joanes, asmatuko ditugu, eroglifikoak? A ber. Ondo, etxetik eta? Hala, zaitasunien neto? Zailak aurten, eh? Aurten? Bueno. Badakizu norden... Eroglio. Eroglio... Ez, ilaskiz. Zuta zari zen? Eni, ez? Ez. Eroglifikoak egiten ditu, eroglio... Jo, abizena beti ezen zait. Karnovitz! Eroglio Karnovitzek. Bai da, bueno, eroglifiko gile bat. Fitxaje berria da. Segulakoa. Ba, Aitorria lagun egiten zareten, eroglio zabiok. Bai. Lehenengoa den para. Nongoa da zure laguna? Ze ikusten da? Kubakoa, Kuba tarra. Kuba, tarra, bale. Kubat, arra, kubatarra. Eta Jones, lasai, eh? Bai, bai. Indarrak batek galdu itzala lehenengoan, bai, bai. Orain bigarrenean zuk. Oso ondo, bat hor bigarrena?
denbora. Errespetu handiz begiratu behar zaio. Ze txiki. Ez. Zeak. Ze baderantzunan ez dati. Non. Ze akerra. Ez. Zeharka, ze... Ze non. Erdian. Deku ezer da. Akerra. Ez. Ze... Ze aria. Anker. Ze a... Aria bai, ze? Ze ariari. Ze arka. Ze za. Be. Ze zen. Ze zen zegoen. Bi ze, ditugu, bi letra ditugu. Ze zen eta ari. Ze zen ari. Ze zen ari. Ze zen ari. Urbitu gara, Aitor, ze zen ari. Bale. Benga irugarren erabilifikoa, denpara. Niko etxartena da. Zer ikusten da? Zegin da esaten hori. Bada erantzunan ez dati? Iru. Niko txart, Nola da? Bekuek? Ekit. Ferrak, eferrak, eperrak. Eperrak. Bale! Zerren beritxuzu, Ba, perrak, ikusten gaitu handegi, Eskerrak, Gure sufritzen ari ginen, Ikusiko dute, ikusiko dute, eta azkenean baita ikusi ere, bi zuzen erantzun da, 60 puntu! Bale, ondo! Argitzeko daukat, seguran animaliak, argituko dugu, misterio hori. Zoologikoan izaten dira esaldi bihurriak ere, batera eta bestera, ea denak ondo domatzen ditugun. Ados? Ados. Vale. Badator lemizikoa, antolatzeko denbora. Horantxe, denbora. Lagun pasa... Ez? Kuadrilla. Ez? Handiak. Ez? Lekua, proposada. Naiz. Naiz. Eta hotza. Eta hotza. Egin. Ez, naiz eta hotza. Pasa. Pasa. Lekua, proposada. Ez? Naiz eta hotza pasa. Kuadrilla handiak elkartzeko. Lagun, aproposada, kuadrilla handiak. Lagun. Kuadrilla handiak elkartzeko. Elkartzeko. Hori bai. Lekua, proposada. Berandu. Kuadrilla. Hori bai, berandu. Kontuan izan. Kontuan izan, arrastu osona da. Bale. Ea bigarrena. Jokalak. Demora. Euskal Herria. Euskal Herri. Herrira. Herrira. Lehen. Aldiz. Aldiz. Datozen. Datozen. Turistentzat. Turistentzat. Beste. Ez da bez. Bost. Turistentzat. Bisita. Bisita. Beharreko. Bisikotu beharreko. Beharreko lekua da. Lekua da. Bale. Bai. Aurreko hitzek ere noski. Arbitzen gelako. Gero, zer da zorren. Turistek bisitatu, noski. Ea irugarrena. Badator. Demora. Magikoa. Ez. Bertako... Bertako... Ez... Itz eginez... Itz... Itz ozen... Ez, itz... Itz... Magikoa... Magikoa... Ozen... Ozen... Esan ezkero... Esan ezkero... Altxatzea lortuko duzu... Bertako denak... Altxatzea lortuko duzu... Bai, bai, bai! Osando! Enekoraz, bai... Eneko azlea urtegi aldatzen zurien... Esalde bi urretan eukitxe zuazieran... Ja, eskarmentoa mintzen lengon... Ez, Horrendik ere ez, ja, bada ez, bada. Ondo. Ea zer den, laugarren pista ere osatuko da denu, fenomeno. Denbora. Mota. Ez da mo? Maite. Maite. Dugun. Dugun. Euskal. Euskal. Edari. Edari. Tradizionala. Tradizionala. Freskoa. Fresko. Hartzeko. Hartzeko. Ez da gol. Leku oberik. Leku oberik. Bale! Bika. Iru. Arrasto eta laro gaita marguntun, motile, teneko aratz. Euskal Herria lehen aldiz datozen turistentzat bisitatu beharreko lekua da, itz magikoa ozen esan ezkero bertako denak altxatzea lortuko duzu, maite dugun euskal edari tradizionala fresko hartzeko ez dago leku oberik. Zagardotegi. Zer da? Zagardotegi. Zagardotegi, ikus dezagun. Oso ondo! Zain! Komo dira? Bale! Ibiltzen zarete, zagardotegietan eta? Bai. Bai. Herri inguruan eta baduzu bat emat, ezta? Bai, baduzu, bai. Bai. Zerainien eta. Oso ondo. Gero garu malgaua eta bar. Joa. Aitorre eta Joanes. Ikusi, zer egin barden, ezta? Bai, joa. Bai. Joa, dio Aitorre. Dios. Artistak. Zuek ere, bai. Noski, tan konfiantza. Eta bizkorre bili batez ere. Ba, ator lehenbiziko esaldia. Demora. Erlikia. Ez. Hau ere. Ez. Arritik. Arri... Ar, ez? Arri. Arri. Erlikia. Arri. Arri, erlikia. Andir indartsuenak. Arri. Jasotzaierik indartsuenak ere, indartsuenak ere, altxatzeik lortuko. Arri jasotzaierik indartsuenak ere? Ez, erlikia... Ez duke lortuko erlikia bateratzea. Arritik ateratzea. Ah! Urbildu gara, eluke erlikia hau... Bale. Ordena bakarra delako, onartzen duguna noski, zuzenak bat baino gehiago izan daitezken arren. Ea ba, bigarrena. Hau, pamutilek. Ozen? Denbora. Gaizki. Gaizki. Ez, Gazki.
Eguzki. Eguzki. Eguzkia. Eguzkia. Bazen. Bazen. Ez da ba? Distiratxu. Eguzkia. Ez da ba? Abizen. Ez? Beta gero bokabat? Bizian. Ez da bi? Bo... Ez da bo? Bi. Ez da bi? Ba. Jode, ez da ere. Eguzkia bezain distiratxua. Bezain, jo. Bezain, esan dugu. Bota, ba, bi. Bai. Bu. Ritmo kontu beta. Aitor Joanez, zapurtxu beta erintxua behar dugu. Flow pixkat. Boazen ba. Flauta guzti. Hirugarrena, denbora. Jabea. Ez. Babesten. Ez. Honen. Honen. Zaurietaz. Ez, honen. Jabea. Jabea. Honen. Zorroa. Zorroa. Babesten. Ez, honen zorroa. Zaurietaz babesten. Honen zorroa. Zen. Ez. Magikoa zen. Honen zorroa. Babesten baizuen. Ez, honen zorroa. Jabea. Zen. Honen zorroa ere. Magikoa zen. Iupa. Ez desastrea. Joder. Lasai, lasai, lasai. Duen burua ere zegurtu. Eska bat arrazoi duzu, hori ere egia da. Baina, hemen dator laugarrena. Ados, arantzak entzeko. Guazen ba, denbora. Bertxo ezberdinak gauden. Bertxio. Bertxio. Bertxio ezberdinak gauden. Daude. Honen. Honen. Jatorriaren inguruan. Espata. Espata. Mitologikoa baita. Mitologikoa baita. Hori bai. Hori bai. Pasando. Arrasta osona. Arrantzatuta, goita markuntu. Aitor Joanez, eta honela dino, pistak, bertxio desberdinak daude honen jatorriaren inguruan, espata mitologikoa baita. Zer da? Excalibur. Excalibur. Excalibur, ikus dezagun. Oso ondo! Belagarri, eh? Komodina, oso ondo. Komodina, osatu duzuena azkena izan delako batez ere. Bestela, ezin. Balia, garria. Ezpata eta guzti, Aitor eta Joanez, sokatirara joateko prest, eta markagailuetan, Enekok eta Aratzek 200 eta komodina, Aitorrek eta Joanezek, 130 puntu! Eskaliburren ezpata eta komodina ere bai. Ba, sokatirerako prest gure bitaldeak, gure mutilak prest, guazen sokatirara. Aitor Joanez, zeugin hasiko gara? Komeni azkar, emate erantzunak. Punto askorik ez galtzi, eh? Zei, Joanez? Da bestiekin hasi eskero, igual lobeto gure. Ja, hortarako egin behar dira puntu gehiago, pilatu, hori da pena. Arauak aldatu aldira, eh? Idatziz eta eskatu. Ah, eskatu, eskatu, no? Ja, zertatzen dan. Komodina bitaldiek, venga, sorte hon, eh? Aitor Joanez, guazen denpora. Zein ozeanotan dago Japonia? Barean. Bale. Eneko aratz, denpora. Zein enpresa motaren sorterritzat jotzen da Arrasate? Kooperatiba. Bale. Aitor Joanez, denpora, alfabetoko zein izki ez da tabla periodikoan agertzen? Komodina. Jota. Bueno, bi aukera dira, paso esatea edo, komodina esatea. Aukera hori bide batez, agortu dugu ja, eh? Vale. Komodina. Joan da, erabili dugu eta ondo erabili, demora geratu, soka norabidez aldatu. Neko aratz. Guazen, denpora, nola du izena Bilboko itxasadarraren bi ertzak batzen dituen zubiak? Portugalete? Bizkaia zubia da. Nor kasmatutako testekin neurtzen da adimen kozientea. Paso. Wessler, zenbat ordu ditu urteko egunik luzeenak? 24. Bai. Eta motzenak? Motzenak, erabaitu. Zondo, zen erantzun da. Alderak erren entzute ere komeni delako. Puntuak irauli gira momentuz. Aitor Joanez, ez zergertatzen den? Guazten denpera, ze arte mota egiten du Joko Onok? Musika. Kontzeptuala, ze koloretakoa da astatu batuetako presidentea biziren etxea? Txuria. Txuria. Bale. Eneko aratz, zegoen txanda? Denpera, zer esan nahi du iglu hitzak inuiteraz? Paso. Etxea, zeinen herrian da begi okerra alkate? Paso. Txua, ze gazta urdin italiarrek du jatorrizko izendapena? Paso. Gorgontzola, zei gorputz ataletatik egiten da tira urtebetetzeetan. Belarritik. Bale. Eta puntuak ere tiraka. Kasu honetan, Aitor eta Joanezen aldera joan direla, 52 puntu. Bide bat ez, Eneko aratz komodina hor dago. Eta erabiltzeko gainera. Minutu eskaz, ariketa burutzeko. Guazen, denpora, zeren laburdura da NUP, sigla. Nafarroako Unibertsitate Publikoa. Osondo. Eneko aratz, denpora. Zenbat metro neurtzen du igerilekiu olimpiko batek? 40. Tamar, ze arlotan banatzen dire euskadizariak? Literatura. Osondo. Ondo erantzun da. Baina akatsak ere ordaindu egiten dire lanoski.
Aitor Joanez, denpara. Duela zenbat urte asmatu zen aspirina? Paso. 125. Zein da Bilboko dorrerik altuena? Iberdrola. Osondo. Eneko Aratz, zegoen txanda, denpara. Nola zuen izena Indiako independentzia lortzeko borrokatu zuen bakezaleak? Gandhi. Osondo. Mahatma Gandhi. Bake gutxi hemen, eh? Soga batera eta bestera da bileta. Komodina, eta horrendik ere erabiltzeko dago, demora bukatzen ari da. 29 segundo, Aitor eta Joan estuek aurretik momentuz, eutxi herri. Denpora, nori zuzenduta dago gazare sozialetako inkurria erronka? Paso. Barrazkilariak, ze ibarretako ibarburua da, eskaro ze? Zaritzu. Posondo. Zabira, nola dauden gauzak orantxe, eneko getarazek 168 puntu, Aitorrak eta Joanesek 162 abantaila modura, hori baizuek, komodina. Mutilek, denpora, ze komeni da edukitzea Patrikan kukua lehenengo aldiz entzutea? Hiru, Osondo. Aitor Joanes, denpora, nola du izena Zumaiako ermita ezagunak? Arritokieta. Santelmo, euneko zenbat da erenaren erena? 116,5. Maika, medikuntzaren zein arlo arduratzen da giltzurrunaz? Renat, paso. Nefrologia, non egiten da Aquajima? Igerilekoan. Bai. Eta orain txe, sartu gara igerileku ederrean. Neko Aratz, 6 segundo eta komodina daukazue. Uste dut estrategia argi dagoela zuen ikusi. Guazen, denpora. Euskal Herriko zein hiriburutan bukatu zen lehenengo itzulia guomen pasaren maiatzean. Komodina. Donostian. Komodina erabili dugu. Momentu polita, ilaski zuretzat. Ea galdera sartzen dugun. Segundo batean, oraindik ere gauza asko gerta daitezke. Soka tiran. Animo. Aitor Joanes, denpora, azten bat. Bost. Altxatu da egiten. Zenbat, bost, izan ziteken, izan ziteken, baina ez da izan demora bukatu denerako, eneko getaratzeke, eta 82 puntu, Aitorrek eta Joanesek, 118. Osondo, Aitor Joanes, zemur joan da. Bueno, hori dira ziteken, baina bueno. Leku hartu, etorri barriak, eta barreta bat. Batu gara horrengorako. Entrenauta, ja. Bai, ez da, egon kortu zarete, iritsi zarete, ia sokatira batera, segita besterik ez da geratzen. Ba, mutilek urrengo mil luzer arte. Gero arte. Iritsi ziren, segura Gabiri ingurutako zoologikoetatik. Eta begira, nora iritsi garen, eh? Finalera, eneko taraz gaur estrenekoz. Ai. Ondo ez da? Ai, guztua, guztua. Kontentu horrek esan nahi baitu besteak besteia birutxo bat, etxera eramateko modua mazarretela. Haintzu zen pilatutako puntuko purua, 182 izan dira. 182 euro zuenak dira, beraz? Baina hori areagotu liteke, eta nola, gaur zakuan jokoan baititugu, 14,927 euro! Hau gora doala, eh? Hau gora do, ikaragarria da, eta txalo bat Gasteizterri mundialak izan zarete publiko moduan gazatzuet! Bale, Euskal Telebistako kontu iburuz galdetuko dizuet, eneko Aratz Basarie telesail zaleak. Ba, zasko egizan. Unetan eta gogoratzen zuiet, telesailik, Euskal Telebistak horiek? Bai, gertukok bizkat segitzen nioen, baina gertukok. Euskal Telebistakok, bai, bai. Eneko Aratz, ba hori da, jolaserako hartun dugun gaia, ea sortea dauen. Zakuaren bilagoaz? Eremuak urtei buruz galdetuko dizueteta. Bale. 85-2005. 2006-2006. 17-tik aurrera. Ba urte horien tarteetan emititutako telesailak izango dira, eta zuek kokatu beharko duzue, eremu egokian bakoitza. Ulertuta, ezta? Bai. Bai. Ba ze urtetan emititu ziren telesail hauek, esate baterako jaun da jabe. Laro gaita amagoz, 2005 tartean, jarri dugu. Hurrengoa, hasi berriak. Oso humean itzela ni. Bai.
1985-2005 tartean, jarri dugu. Valdemendi. Hau, 2006, ama sei. Hau, 2006. Bai, erdein jemen. Bai, hori dek. Tartean jarri dugu, 2006-2006 tarte horretan. Martin. 2006. Hasiera izango da, ezta? Hasiera. Amala 1907 euro, esan bakarrik eta urduritu egiten gara. Zemur joan da? Eneko arat? Bueno. Naiko ondo. Naiko ondo. Ariketa hau izateko. Ezagutu bai, zeuen buruarekin egon zarete gainera, kalkuluak egiten. Bai, batzu bin alako, batzen ez ni. Baino, momentu hortako doze, adin oroitzapen baino ez dakit. Urte beten aldeare... Bai, oso motza da ez dakit. Jaun daia, 1985 eremu horretan kokatu duzue. Gogoratzen zarete, jaun daia be? Bai, bai. Bai. Lehen dakariaren atari. Jose Lotxota. Hori da, soroiz. 1985? Ahi, eneko Lasagastik zuzendutako humorezko telesaila. 1985-1987 egon zen emisioan. Jose Lontxo bi eta bat zelako, eh? Baina soroiz bai. Bai, Guazen, Gaztei zuzendutako telesaila. Filmatik, telesail bihurtuta oso ondo. 2008an, hain zuzen, esandakoa filmak sekulako arrakasta izan zuela ikusita, telesail bihurtu zuten, 2009an. Hori da, 2008an pelikula. Hori da. Ikusten zenuten esate baterako Valdemendi? Bai, ikusi izan hon. Hani be bai, enekok. Bai. Totola, rekordo hondi, baina bai. Artikutzen eta, bai. Bar, misterioskue. Platon ere hartzen du askotan Valdemendi itxura, imezte kere egin eta. Eta nola atara ditu kalkuluak, eneko? Bueno, ba hori deskartez gehien bat, eh? Bai. Baina, bueno, ez dakit, ez dakit. Ez talako erraza, eh? Gebre burua kokatzi ez, eskera, tarte horretan. Ez, ez, hortan, ba, ez dakit. Valdemendi, tarte horretan? Bai. Ixe, 2006-tik, 2008-ra egon zelako emisioan. Euskarazko thrillerra. Hasi berriak. Aratzak esan du umean nintzen. Ikusten zenuen? Bai, uste, bai, gero errepik aurre izan die eta... Egin izan da hori, bai. Bai, egin izan da. Eneko aratz, bueno, ba, gazteko adreila baten abenturak ziren, hasi berriak. Tarte hori zuzena da? Bale, trukakia. Ondarraoak Martin eta Eskamak entzen. Aukera dago, baten bat aldatzeko. Ni Martin egin entzen. Zaten eta pentsatze duten bitartean aipatu, Joen Kale telesail arrakastatxoaren spin-offa izan zela hasi berriak. 2001 eta 2002 urtetan emititutakoa. Bertako gaztek. Hori. Antzestika. Zalantzak zerekin? Bueno, bikin da batez zere Martinekin, baino bestekin ebaie. Da Martinekin ze zalantza? Ba... 1985 hori o... Zarra goteen. Hori da, zarra goteen. Erabiliko dugu? Trukakia? Ez dira behagileko. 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 Hortxe izango dugu. Hortxe izango dugu. Ez dira behagileko trukakia.
Martin, ikusten zenuten? Bai, gustora gaina. Bai. Familia baten gora bera horiek. Bai, oso. Elena Irureta, Zorabiz, Aitziber. Martin, zalantza hori egonda 2006 edo aurrekoa den. 2006-2006 zuzena da? Ai! Zarragoa zen, ondakoak 2006-tik aurrera, eta eskamak entzen tarteko ere morretan. Bazek itela baina, eskara ingertu bertu ere bini bukazerako. Eneko taraz, oso ondo, finalera eritxi. Horretan laurogeita amabi euro pilatuta. Eta horren ere zuzenketei erreparazen, horrelako lehiak ere ditugu. Erne daudenak! Eta etxeko guztiak eskarrik asko rebatiaren urrengo miluzeko kapituluan zegoen zain, abur!